Hamar persu berriren kantatzera noa, banka hortan suietak arduran baitira. Antton eta Maria xangrinetan dira, uste jabian jaixoak tronpatu baitira. Elgarri soberasko jofidatu dira, iraian maiatzaren lehen larrun batean, gertatu historia bankako herrian. Antton eta Maria aitziren guztian, amodioz itxutuak baitziren orduan. Obra berri hori gertatu artian, gizona zitzaionean etorri etxera. Nola gertatua zen bardako afera, agur Antton heldu dut nire ikustera. Aita baten izena baioa hartzera, nire semea barda sortu dut mundura. Anttonek jarrapostu dupetan jorari, ez diatarran gurari, libro nuk hortatik. Jenkoa baino gehiago nik ez diat hobenik, bi urte baditiat orai pasaturik. Ez dut ala eginik arekin elerik, Antton jokoetan zagon arrazoi nekila. Lehez egin zuen neska jarekiran, kalkulak egin ditu etxeko andrekilan. Abileta xuritzerat gizon batekilan, maneseneko simun arrak eurekilan. Antton hori badoa harturik gizona, aferen xuritzera partidaren gana. Zer komisionerautan igorri nigana, imakurregin badun nidutan.